Ni guztiekin ez naiz egon, baina ikusi ditut egon naiz bai Ainaran, bai Iñakirekin eta gero ikusi ditut baita ere Jokin eta Adurren adierazpenak eta bueno, gero barruan egon diren gurasoekin egon naiz hitz egiten eta orokorrean lasaitasuna. Bai, ba patxada handiz eta hitz egin dutela, oso ondo adierazi dutela eta kontatu dutela beraien errelatoa. Eta denok lasai, hori bai esan digute, ba, biharkoa gogorra izango dela, baina bueno, gaurkoarekin geratzen gara eta lasai, bai. Egon gara urte bat eta lau bost hilabete gai honekin, eta gure errelatoa ez da inoiz entzun. Ez dugu izan aukerarik bai kontrastatzeko, bai aurkezteko lekukoak, bai esateko zer gertatu zen. Gainera beldurrez geunden. Segunetan nork esaten zuen zer ikusi zuen, inputatua izan ziteken. Orduan nor egon gara gordetak eta dana gaurko eguna heldu arte. Bai, orduan horregatik ere jendeak ikusi du zer gertatu zen. Bai, pues hitz egin dute gaztetxoen bizitzari buruz, gazte arrunt zer esaten dut, badakigu Euskal Herrian behintzat eta beste herrialdetan ere dibertitzeko modua eta kontsumoak, badakigu baita ere gero beraien bizitza intimoari buruz, ligatzeko momentuari buruz, hitz egin dute bronka zegoela edo baita ere egia da, askotan jai eremuetan eta kontsumoen inguruan badaude bronkak, hitz egin da, hori, arruntasunari buruz, edo bizitza, eguneroko bizitzari buruz. Gaurko egunean nik uste dut argi eta garbi ikusi da, historia hau Nafarroan geratu behar zela, historia hau konpondu behar zela Nafarroan, gu beti esan dugu impunitatea ez dugula eskatzen, bai hor bronka bat gertatu zen, hor ondorio batzuk sortu ziren eta ondorioek horiek konpentsatu behar direla, bai, baina modu normal batean. Eta holako historiak ikusita, esaten baina hau, tribunal berezi batean, audientzia nazionala zer da, eszepzionalitatea. Orduan, eszepzionalitatean terrorismoarekin lotutak, gaur entzun dena, nola kokatu dezakezun hori. Bai. Larun batekoa izan zen, bueno, itzela. Sentitu genuna, nik aipatzen nuen, ni bueno, ja, urteak ditut eta baita ere hainbat manifestazioetan egon naiz eta ni eta ez ama izateagatik baizik eta han ikusi nuen eta sentitu nuena izan zen mundiala. Gainera ikusi zen jendeak behar zuela elkar ukitzea, besarkatzea, elkar musukatzea, denok geunden bat egina eta indar hori guri trasladatzen, guri ematen, gu indartsuak sentitzeko. Eta jo, hori sentitu genuen, hori hartu genuen eta baita ere harrotasun osoarekin hemen gaude. Bai. Bueno, ni gaur egon naiz Antena 3 eta Telecinco ikusten. Batez ere Antena 3, eta Antena 3-en ikusi dudana izan da duela urte bat pasata entzun nuena eta ikusi nuena. Hor badago errelato bat, medioek sortu zuten errelato bat kokatzeko eta emateko argumentazio bat sortu zen terrorismoaren delituan. Orduan, hor dana lotuta dago eta gaurko saioekin egin dutena izan da gauza bera. Errepikatu dute gauza berdina, lotu dute, bon, esan dituzte gerzurrak, baina gezur borobilak, esan dituzte gauza, bueno, adibidez ondorio solatzak izan zirela, eta bueno, egin nahi, bazegoen intenzionalitate bat, eta nik entzun dut, eskerrak heldu zirela, foralak, bestela, hildakoak egongo zirela, eta bueno, baztakeri galantak esan dituzte. Horrekin justifikatu behar dute terrorismoaren delitua. Orduan bihar entzungo dugun izango da gauza bera. Azken finean hori da baitare autoa. Autoan hasten da 70. hamarkadan eta joaten dira ari bat jarraitzen justifikazio bat ematen heltzeko gure seme-alaben gertakari horrenara. Orduan, bueno, pues bihar entzungo dugu, ja orain arte entzun duguna. Nik uste dut astakeri handiagoak ezin dira da entzun. Entzun duguna eta ja ez gaude harritzeko. Espero dugu behintzat.